¿Qué tal va la oficina? ¿Cómo ha respondido la gente a la llamada? ¿Se acerca también el turista a la oficina? ¿Consulta? Por supuesto, muy bien. O sea, la nueva ubicación comparada con la de antes, que tampoco era mala por las vistas que teníamos, que estaba ahí cerca de la playa, pues bueno, el hecho de que esté aquí en la calle Mayor significa que, claro, el flujo de gente que hay aquí fuera es muchísimo mayor. Jasminka Rodríguez bera da arduraduna eta berak ekarri du dantza inauteri hauetara. Bueno, gaia da Eurovisión. Parte hartuko dugu, ba, urtero bezala, konpartsan ni naiz oso dantzaria, egia esan. Eurovisioneko piezak ez al dituzu dantzatuko? Ez ditut dantzatuko, ez, baina laguntzaileak behar dira inguruan, eta karroza inguruan, ba, seguru ibiliko naizela, gustu handiz urtero bezala, ba, hori, ba, antolatzen, festa. La gente es muy participativa en los carnavales de Zarautz. Cada vez más le ha costado, para mí le ha costado mucho a Zarautz, pero cada vez la gente se enrolla más. Gauzak ondo dabez juten. Nik ikusten dut gauza dijoaztela ondo. Zuk zer? Nik pista bat, tartanon batekin, eta leno emakume gutxi ginen, baino pixkanaka gu ja sartzen hasi gea. Hobe. Torreoiak konpondu lanetan ari ze, konpontze lanetan ari ziren, ere berritze lanetan arkitektoa zuk hartu duzu responsabilidade hori erantzukizun handia delako. Bukatu al dira lanak? Ba, bukatzear daude, ja azkenengo errematekin gaude.